Kaixo, euskararen laguna. Hola, amigo o amiga del euskera. ¿Sabes cómo se dice estar delante y estar al lado? Pues quédate, que empezamos. Ikasgai honetan, zera barneratuko duzu. En esta lección vas a asimilar lo siguiente. A decir, está delante de algo, está al lado de algo, dos cosas están una al lado de la otra y mucho más. Atea, atea, gaztelua, gaztelua. Errepikatu nirekin. Atea, gaztelua. Aurrean, aurrean, atearen aurrean, atearen aurrean, gazteluaren aurrean, gazteluaren aurrean. Errepikatu nirekin. Atearen aurrean, gazteluaren aurrean. Zeren aurrean, zeren aurrean, atearen aurrean, gazteluaren aurrean. Errepikatu nirekin, zeren aurrean, zeren aurrean, atearen aurrean, gazteluaren aurrean. Gogoratu, ni nago, ni nago, zu zaude, zu zaude, hura dago, hura dago, egon, egon aditza, el verbo egon, egon aditza. Errepikatu nirekin, ni nago, ni nago, zu zaude, zu zaude, hura dago, hura dago. Emakumea, emakumea, atearen aurrean dago, emakumea atearen aurrean dago. Errepikatu nirekin, emakumea atearen aurrean dago. Non dago emakumea? Atearen aurrean, atearen aurrean dago, atearen aurrean dago emakumea. Emakumea gazteluaren aurrean dago. Errepikatu nirekin. Emakumea gazteluaren aurrean dago. Non dago emakumea? Non dago emakumea? Gazteluaren aurrean. Gazteluaren aurrean dago. Gazteluaren aurrean dago emakumea. Zorroa, zorroa, kapela, kapela. Emakume honek, zorroa du, emakume honek zorroa du. Emakume honek kapela du. Emakume honek kapela du. Emakume honek zorroa du. Zer du emakume honek? Zer du emakume honek? Zorroa, zorroa du. Zorroa du emakume honek. Zer du emakume honek? Zer du emakume honek? Kapela, kapela du. Kapela du emakume honek. Emakume honek kapela du. Zorroa du, emakume honek zorroa du. Emakume zorroduna. Zorroa du, tiene bolso, emakume zorroduna, la mujer con el bolso, la mujer que tiene el bolso. Emakume zorroduna atearen aurrean dago. Emakume zorroduna atearen aurrean dago. Zorroduna atearen aurrean dago. Zorroduna atearen aurrean dago. Emakume kapeladuna gazteluaren aurrean dago. Errepikatu, emakume kapeladuna gazteluaren aurrean dago. Kapeladuna gazteluaren aurrean dago. Zein emakume dago gazteluaren aurrean? Zorroduna ala kapeladuna? Errepikatu nirekin galdera, repite conmigo la pregunta. Zein emakume dago gazteluaren aurrean? Zorroduna ala kapeladuna? Erantzun, kapeladuna. Kapeladuna dago. Kapeladuna dago gazteluaren aurrean. Ezkerra, ezkerra. Eskuina, izquierda, derecha. Ezkerra, eskuina. Ezkerreko emakumea, la mujer de la izquierda. Ezkerreko emakumea. Eskuineko emakumea. Eskuineko emakumea. Zein emakume dago gazteluaren aurrean? Ezkerrekoa ala eskuinekoa? Errepikatu nirekin galdera. Zein emakume dago gazteluaren aurrean? Ezkerrekoa ala eskuinekoa? Eskuinekoa. Eskuinekoa dago. Eskuinekoa dago gazteluaren aurrean. Zein emakume dago atearen aurrean? Ezkerrekoa ala eskuinekoa? Errepikatu nirekin. Zein emakume dago atearen aurrean? Ezkerrekoa ala eskuinekoa? Ezkerrekoa. Ezkerrekoa dago. Ezkerrekoa dago atearen aurrean. Ondoan, al lado, ondoan. Suhiltzailea, suhiltzailea. Suhiltzailea kamioiaren ondoan dago. Errepikatu nirekin, suhiltzailea kamioiaren ondoan dago. Non dago suhiltzailea? Kamioiaren ondoan. Kamioiaren ondoan dago. Kamioiaren ondoan dago suhiltzailea. Nor dago kamioiaren ondoan? Errepikatu, nor dago kamioiaren ondoan? Suhiltzailea. Suhiltzailea dago. Suhiltzailea dago kamioiaren ondoan. Sardexka, sardexka, platera. Sardexka eta platera. Sardexka plateraren ondoan dago. Errepikatu, sardexka plateraren ondoan dago. Non dago sardexka? Non dago sardexka? Plateraren ondoan. Plateraren ondoan dago. Plateraren ondoan dago sardexka. Sardexka plateraren ondoan dago. Oso ondo, orain zuk. Non dago sardexka? Plateraren ondoan. Plateraren ondoan dago. Plateraren ondoan dago sardexka. Zer dago plateraren ondoan? Zer dago plateraren ondoan? Sardexka. Sardexka dago. Sardexka dago plateraren ondoan. Sardexka plateraren ondoan dago. Platera sardexkaren ondoan dago. Errepikatu, sardexka plateraren ondoan dago. Platera sardexkaren ondoan dago. Errepikatu, sardexka plateraren ondoan dago. Platera sardexkaren ondoan dago. Sardexka eta platera elkarren ondoan daude. Elkarren ondoan daude. Están el uno al lado del otro. Errepikatu, sardexka eta platera elkarren ondoan daude. Non daude sardexka eta platera? Elkarren ondoan. Elkarren ondoan daude. Elkarren ondoan daude sardexka eta platera. Eta orain zuk, non daude sardexka eta platera? Erantzun. Elkarren ondoan. Elkarren ondoan daude. Elkarren ondoan daude sardexka eta platera. Sardexka eta platera elkarren ondoan daude. Zer daude elkarren ondoan? Zer daude? Edo, también se puede decir, zertzuk daude elkarren ondoan? Zer daude elkarren ondoan? Sardexka eta platera. Sardexka eta platera daude. Sardexka eta platera daude elkarren ondoan. Oso ondo, orain zuk. Zer daude elkarren ondoan? Sardexka eta platera. Sardexka eta platera daude. Sardexka eta platera daude elkarren ondoan. ¿Te ha gustado el vídeo? Espero que sí. Si quieres seguir aprendiendo con Basque Lingua, suscríbete y pulsa la campanita. Te espero. Eskerrik asko.